gaizki? Ondo? Bale. Bale, asko eskertuko ditut zuen kinuak, bai? Hola, berde zuena. Lehenengo gauza. Bueno, eskerrik asko espazia hau sortzeatik. Koronavirusan, movida guzti honekin, gertatu dena da, honik dakaten automatea da, martxoak 14 aurrea koronavirusa bakarrik existitzea dela. Ze gertatza, koronavirusa hor dago, arazo bada eta errealitate sozial bada, baina aurretik genezkan arazo danak jarraitzeu, eta gaina larritu india. Ordu nolako espaziok sortzia kolektiboki hausnartu ahal izateko, beharrezkoa da, baina eske inoiz baino beharrezkoa da. Ordu asko eskertzet bai espazio hau sortzia, eta baita nigon bidatzia. Bale, nire hitzaldia banatuet 3 zatitan. Dala, alde batetik, nerabezaroai buruzko hausnarketa, nire helburua da ezain beste nerabezaroa definitzia baizik eta hausnartzia nola harremantzegean gu, helduok, ezitzaien moduan nerabiekin, eta zergatik. Hori alde batetik, beste alde batetik, ikustia indarkeria matxista nerabezaroan nola ematean, ze modu, ze espazioetan ematean, eta azkenik, prebentzio gako batzuk eskaintzia, niretzako nire ibilbide profesionalen zehar jasoitutenak eta baliagarri dianak eta irizpide dianak niretzat behintzat. Azkenengo gogar bezala, bai hitzaldia bukatutakon, espazio bat egongoa zuek parte hartu alizateko, galdetzeko, baino nik, inoiz baino gehiago eskertukoet hitzaldin zehar parte hartze baldin mazue. Hau da, baldin mazkazue galderak, ekarpenak, maskaran, ni privilegiatua naiz, eta azkenean mikrofonoak boteria emateu, eta kendu ahal izan dut maskara, baina zuek ez. Orduan, maskaran bitartez ez ditut zuen espresiok ikusten. Orduan, ez dakit ondo ulertzen naizaten, ez dakit ekarpen emataka zuen, mesedez, eozein momentutan, esan dakua, kinu batin, eskukin, eskua altxa, nahi dezuena, eta interakzionatzen guaz, bai? Bale, eskerrik asko. Bueno, hastegea, lehenengo gauza, ura jango ez pixkat urduri nau. Bale, hastegea nerabezaruakin. Nerabezarua definitzeu sozialki trantsiziozko etapa bat bezala, ez? Trantsizio bat haurtzaroa eta helduaroan artekoa. Hastean gutxi goraera 10-11 urtekin pubertaroan eta bukatzean gutxi goraera gaur egun 18-20 urte bitarte hortan ja gaztaroa sartzen. Definitze du baita etapa intenso bat bezala, aldaketa asko emateialako, ez? Emateia aldaketak eremu fisikoan, biologikoan, hormonalian, emateia aldaketak eremu sozialen baita, harremanen eremuan, hor helduekiko harreman aldatzea eta berdinen arteko harremanak ere inoiz baino garrantzi gehiago hartzeu, ez? Emateia aldaketak baita sexualitate eremuan, sexualitateak espazio garrantzitsu bat hartzeu, eta beste hainbat aldaketa emateia. Zergatik esateet, nerabezaroa eraikuntza sozio-relazionala dela. Alde batetik, eraikuntza soziala da arrazoi desberdinengatik. Bat, kontutan izan berdeu, nerabezarua ez dela izan beti egondan kontzeptu bat, kontzeptu egonkor eta unibertsal bat. Baizik eta nerabezarua sortu zen industrializazio garaian. Zergatik, momentu hortarte, pasatze zen haurtzarotik helduaroa zuzenian. Baina industrializazio garaian ikusi zen behar bat, hemen ordenadoren gauzak gertatzen nahi dira. Ikusi zen behar bat, etapa bat sortzeko nun gaztiak jasoko zituen ezagutza eta baliabide desberdinak produkziorako. Eta hortik sortu zen nerabezaroa. Orduan, oinarria hor da, ulertze deu zerbait trantsiziozko momentu bat bezala, ezagutzak eta gaitasunak jaso ahal izateko. Hori batetik. Beste alde batetik, nerabezarua eraikuntza soziala da, ze momentu soziopolitiko desberdinen arabera, era desberdin eta ulertze deu, esan nahi dut. Ez da berdina, gaur egun 2020an hemen Donostin nerabia izatia,
edo gaur egun 2020an, Damaskon, Sirian, nerabia izatea. Ez da berdina Brasilgo fabeletan nerabia izatea, edo Indiako hiri handi baten nerabia izatea. Momentu soziopolitiko eta lurralde bakoitzeko nerabezaroak esan nahi desberdin badaka. Horregatik da eraikuntza sozial bat, baita ere. Eta azkenik, eraikuntza historikoa da baita. Zergatik, historian zehar aldatzen dijoalako. Adibidez, nire gurasuak, bai aita eta bai ama eskola juntzian, baina bai aita eta bai ama 14 urtekin lanen hasi zian. Gaur egun 14 urteko nerabe bat lanen egotia ilegala da. Orduan, historikoki ere, ze espektatiba dauden eta nola ulertze duen nerabezarua oso desberdina da. Baina ze gertatzea, nerabezarua ez da eraikuntza soziala bakarrik. Da, eraikuntza soziala eta relazionala. Honekin zezan nahi dut. Zeinek definitze deu... Bueno, erantzun ematen nahi naiz baina uno. Zeinek definitze du nerabezarua? Nerabek definitze du? Aukera emateio nerabei definitzeko behaien burua? Behaien ezaugarrek, behaien bizipenak? Ez. Definitze deu helduok. Eta gaina, gertatzena da, ez deu definitzen objektu neutral bat bezala. Definitze deu nerabe eta helduen arten daon harreman hortatik, edo sortza ditugun harreman horietatik. Orduan, Dona Jaraueiek adibidez hitzaitegu ezagutza kokatuetaz. Eta ezagutza kokatuetaz hitzaitegunen, beak esan nahi duna da, ezagutzak inoiz ez diala objektiboak eta neutralak. Ezagutzak sortzeia ikuspuntu konkretu batetik. Eta sortzeia sortzeitun pertsonan edo kolektibuen ikuspuntutik. Orduan, beretzako absurdua da objektibotasun hori bilatzia, ze beti ongoa ikuspuntu bat atzetik. Ze gertatzen erabezaruan kontzeptua eta zitzaite deunen, sortze deunak, heldua gehala. Orduan, helduak gure ikuspuntutik sortze deu kontzeptu hau. Bai? Orduan, ze gertatzea, nolako harremanak dazkau helduok eta ezitzaile nerabiekin? Superfluidos, no? Dazkaun harremanak, kontutan auki behar dugu, nerabezaruan ezaugarri bat dela autonomian bilaketa. Orduan, helduok simbolizatze dugu askotan araua, simbolizatze dugu autoritatea, simbolizatze ditugu mugak, nerabezaroan autonomia bilaketa hortan, muga horiekin jolasten dabiltza. Orduan, ze gertatzea, gurekiko askotan gatazkak sortzeia, harreman gatazkatsua da. Horregatik, guk definitze dunen nerabezarua askotan etapa gatazkatsu bat bezala definitze du. Baina gure ikuspuntua da. Gurekiko gatazkak sortzeialako. Haurtzaroan genekan harremana guretzako errexo zalako. Ze beste harreman mota bat dago, eta ez da hainbeste kuestionatzen gure autoritatea, gu heldu bezala, gure autoritatea. Baina nerabezaroan kuestionatzen hasteanen, hor ateratzeia gatazkak. Orduan, ulertze dula nerabezaroa trantsizio etapa bat bezala, karo, hemen ze gertatzea, dakaun ikuspegia da, dakaun ikuspegia da, diala erabat osatu gabeko pertsonak. Oaindik osatze prozesu hortan daudela, oaindik ez tekela nahiko heldutasun behaien bizitzako erabakik hartu ahal izateko. Ez diala gai behaien bizitzako erabaki egokik hartzeko. Orduan, zeite deu, behaien gainetik guk hartu. Behaien gainetik guk hartze deu, eta hori adibidez, nire ibilbide profesionalan zehar, behin da berriro gertatua, nola gertatu zait, nola prebentzio ekimen eta politika desberdinak diseinatu ditugu ikuspuntu profesional batetik, nerabiekin harremanetan jarri gabe, eta ez du funtzionatu. Zergatik, ez dialako egokitu behaien desio nahi eta beharreta. Orduan, garrantzitsua da, behaiekin lanen gaudenen, elkarlana proposatzea, eta ez gainetik egotea. Ze gainetik gaudenen, sortze duguna da, helduekiko dependentzia eta subordinazio harreman bat, hau da, botere harreman bat. Eta botere harremanetik harremantzea behaiekin. Orduan, leku hontatik, zer da guk espero deuna nerabengandik? Espero duna da, alde batetik, arduratsuk izatea, behaien ikasketetan
hori, ardurak hartzia, deberek ondo egitea, behaiek hartu dituen konpromisuetan bai kirol mailan, bai aisialdi mailan, edo bai dana dalakoa konpromisua mantentzia, araudanak mantentzia, kontrolatzia, ateratze baldin maia, eate baldin maue, kontrolatzia beti, puntu bat arte, beti maskaria jantzita ibiltzia, beti distantzia mantentzia, beti talde txikitan ibiltzia. Guk betetzen ditugu arau guzti horiek? Nik ez. Orduan, ze gertatzea, mezu kontrajarrik emate ditugula. Aigala eskatzen nerabei, guk ite ez ditugun gauzak. Aigea espektatiba horiek jartzen, eta gaina, epaitzen aigea, espektatiba horietan oinarrituta. Behitu ze gertatu da udaran. Eman da nerabeen eta gazterian kriminalizazio bat komunikabideetan. Atera dianen inditue boteioiak, honekin, ez dut esan nahi prebentzio neurrik ez dianik hartu behar, ni mucho menos, baina bai ulertu ze egoeretan gauden, danok, ze egoeretan dauden erabek, ze alternatibak emate zaizkien, porque helduok tabernak eukitugu nahi izan badeu mozkortzeko, eta hori da errealitatea, baina nerabek ez. Orduan, guazen pixkat ikuspuntua zabaltzea eta botere harreman hori kuestionatzea. Gero, ze gehiago, espero du behaien gandik, ja genero ikustegi batetik, ez? Alde batetik, espero du gaur egungo nerabek genero rol tradizionaletatik ateotia. Ze gertatzea? Guk eredu hori emate dugu? Ez. Ni batzen naiz adibidez, 2013-2014 ustet izan zala, parte hartu nun proiektu baten, Gipuzkoako Foru Aldundiak bultzatekotako proiektu baten, zala, bere izena zan Txikiak berdin bidean. Eta Gipuzkoa ezautzeko aukera mantzian. Zezan proiektu bat, indarkeria matxistan prebentzioa zan bere helburua, prebentzioa egitea, baino 1000 biztanletik berako herritan, nerabekin. Izan zen mundiala. Hortik ateratako ondorio bat zein izan zen, lanketak inta genitun, eta karo, lanketak itakon herri txikitan, espazioak, moduak, oso ezberdina dira herri handikin edo hirikin konparatuta. Orduan, gaztientzako zeon espazio bat adibidez, lokal bat. Eta lokal hortan zeuden bai neskak, bai mutilak eta adin guztietakok danak naztuta. Hor, ikuste zan, azkenen adostutako arauak, garbiketa arauak, elkarbizitza arauak, neskak betetze zituela, mutilen gainetik. Eta ikuste zen neskak, zarrenak zian neskak, txikitaz, gaztienetaz arduratze ziala. Zaindu ite zituen, arduratze zian parte hartzia eta taierretan, arduratze zian konpromisua betetzia eta hau da, amatasun rola betetze zuen. Zergatik, hori dalako helduok emate deun eredua. Bestalde batetik, ze gehiago espero deu, indarkeria egoeren aurren ahaldunduta egotia. Askotan, hain dela hilabete batzuk, aukera aukinun festetan sortzeian protokolo horiek aztertzeko, bale? Oso lan interesgarria izan zen, askotan ez dugu denbora hartzen hausnarketako. Orduan, niretzako privilegio bat izan zen. Ze gertatza, konturatu nitzala, eskatzei eulan erabiei, erantzun bat ematia indarkeria egoera batzun aurren, nun, karo, diskursua bai, esan diegu alduela, baina baliabidek ez dezke, hemen emagineko katjalin da hoi, idoia pentsatzen laizter retorriko ala baita, hemen da, kaixo? Behaiek gai hau sakonduko baina baliabidek orokorren ez dezke. Orduan, aigea eskatzen zerbait baliabidek eskaintza ez ditugunen. Orduan, guazen pixkat pentsatzea, ze espektatiba eta ze mezu emateien nerabiei. Ze emateizkean mezun arabera, esaten nahi geana da denbora guztien faiatzen nahi diala. Erabaki txarrak hartzeituela, gauzak gaizkiteituela. Eta hori da nerabiei transmititzei euna, behin eta berriro. Ni nerabiekin lanen naizenen behaien ardura nagusitako bat izan da helduei, bai behaien erreferentek izan daitezke gurasoak, hezitzaileek, irakasleek, faiatzia. Bai, erabaki txarrak hartzia eta helduei faiatzia. Eta hori da guk emate duen mezu bat.
faiatzen nahi diala. Orduan, kontuz. Bueno, zemuz guaz. Eskerrik asko. Jarraitze dugu. Bueno, bai, eske ja ordenadoria ez dijoa. Ez daki zergatik. Ez da, momentuz ez da oso garrantzitsua, baina gero momentun baten bai, Nahi bazu hemen... Bale, pasatzaia bigarren blokea. Indarkeria matxistan erabezaroan. Hain ditzanen hau prestatzen, pentsa honun, bueno, indarkeria matxista ez da definituko, hasta ez alturas de la vida, baina gero, esan nun. Nire irakasle batek oso, bueno, niretzako erreferente bat dana, esatezun, nunca des nada por hecho. Bai. Eta nire esperientzia baita ere, formazioak emateitutenek, pentsatzen indarkeria matxistan kontzeptua oso argi da hola, baina ez dago bate argi orokorrian, orduan, labur-labur, argitukoet. Indarkeria matxistataz hitzaite deunen, hitzaite deu emakumeek, emakume bezala ulertuak izateatik jasotze deun indarkeria, baina ez hori bakarrik, baizik eta sexu, genero, sexualitate kontinuum hori, hausteuen gorputz orok jasotzeuen indarkeria, bai? Lesbofobia, transfobia, homofobia. Atzo gauen adibidez, bueno, ja sartu eta prensa irakurtzen hasi nintzen hau ez da imer, Osa, bueno, nik nun. Eta irakurri nun notizitako bat izan zen aste hontan Galizin neskan erabe batek bere buruaz beste indula. Eta bere buruaz beste indu, esan du bisexuala dala, eta bisexuala dala esategatik, bere ikastetxean, erasotu induen. Erasuak jaso ondoren, erabakizun beste ikastetxe batea jutia. Eta beste ikastetxe hortan erasotzen jarraitu zuen. Azkenen erabakizun bere buruaz beste egitea. Bueno, hau erailketa sozial bada. Hau indarkeria matxista da eta erailketa sozial bada. Hau ez da suizidio bat, porque sí. Hau indarkeria matxistatik dator. Orduan, kontzeptu bezala argitzeko, eta gero bestaldetik baitare esan, indarkeria matxista ez dula bakarrik funtzionatzen askotan, baizik eta uztartzeala beste zeharlerro batzukin. Honekin esan nahi dut? Esan nahi detena da, ez dala berdina nik emakume euskaldun txuri eta maila akademiko altuko batek jaso dezaken indarkeria, edo desgaitasuna dakan emakume hijito batek jaso dezaken indarkeria. Ez da berdina. Zergatik, hemen diskriminazio irizpide desberdinak uztartzen nahi dialako. Zapalkuntza irizpide desberdinak uztartzen nahi dialako. Eta hor, emateian indarkeriak indartu iteia, globalizatu iteia eta larritu iteia. Bale, ondo. Berdin du, laizter pasako nahi zorrea. Bale, eskerrik asko. Bale. Orduan, bueno, hau kontzeptu argitzeko. Indarkeriai buruz, bale, justu bain pasatzen ni joan, osea que perfecto. Indarkeria matxistan erabezaroan nola ematean azaldu edo partekatu aurretik, baina nahi dut tartetxo bat hartu indarkeria maila edo dimentsio desberdinai buruz hitzaiteko. Bueno, hau izeberga hau pentsatzen danok ezautuko zuela, ez? Eta niretzako oso baliagarria da ideia orokor bat transmititzeko. Eta ideia orokorra da nola dauden indarkeria matxista adierazpen batzuk sozialki zilegi dianak eta beste batzuk ez. Honek esan nahi du, izebergontan uretatik kanpo goralden daun indarkeria hori, dala bortitzena, dala ikusgarriena, bortxaketak, erailketak, guzti horrek, zilegitasun soziala daga indarkeri moduan. Esan nahi detena da, danok ulertze deula hori indarkeria dela. Eta orokorren daon jarrera, gaitzespen jarrera da. Bai, orokorrian. Ze gertatzea? Horren azpin, uran azpin, daudela beste indarkeria adierazpen pilo bat eusteuela gorako izerra.
Eta horrazpin dauden guzti horiek, diala izan daiteke hori txantaje emozionala, izan daiteke espazioen erabilera, izan daiteke mila adierazpen, diala deitzaigu mikromatxismo batzutan, nik uste geota kontzientzia maila altuago duki, makromatxismoa bezala ikuste du, baina, bueno. Dia adierazpen batzuk nun gure egunerokotasunen oso barneratuta dazkau, oso naturalizatuta dazkau, zutiagoa dia eta sozialki askoz gehiago kostatzen zaigu hau identifikatzea indarkeria matxista bezala. Bai. Guzti hau eusteuna, zer dago? Dago beste indarkeria bat, eta da indarkeria simbolikoa. Indarkeria simbolikoa niretzako da gai bat oso garrantzitsua lantzeko. Zergatik, indarkeria simbolikoak sortzeuna da iruditegi bat gure buru barruan. Bai, honekin esan nahietena da, indarkeria simbolikoa ematea adibidez publizidadian bitartez, pelikulen bitartez, adierazpen kulturalen bitartez, musikan bitartez, ez da indarkeria zuzena, baina bai da indarkeria bat gure buruan errealitate bat sortzeuna. Gure iruditegin da ona, errealitatean egon daiteke. Gure iruditegin ez da ona, ezin da errealitatean egon. Adibidez, pentsatzen nahi naiz ideia desberdinetan, baina honek lotura zuzena daka erreferentzialtasunakin. Oain dala pare bat urte, nik uste, o igual urte bete, ez dakit, ez que con el tema de la pandemia ya, ez dakit, vida prepandemia, vida postpandemia. Bueno, en la vida prepandemia, egon zan bideo bat oso famatu egin zana, eta izan zan neskan ume bat, aur bat, neskatxo bat, esaten beak ezintzula bombera izan, zen neska zan. Eta ordun mundu mailako bombera desberdinak intzuen bideo bat, ikuste ezautzezuela, intzuen bideo bat esaten bai, zu ere izan zaitezke. Hori da erreferentzialtasuna. Neska honek bere iruditegi barruan etzekan emakumek bombera izan gaitezkenik. Zergatik simbolikoki inor, seguruna neskatxorre inorrek ez zion esan ez zuk ezin duzu bombera izan, baina eske iruditegi simbolikoan ez zeon inun. Orduan, horregatik iruditegian garrantzia eta indarkeria simbolikoan garrantzia. Orduan, zer da indarkeria simbolikoa? Hau da, indarkeria simbolikoa. Pentsatzen mezu hau aiatu zaizuela 40 aldian, ez esaten irudi konkretu hau, baina bai lodifobia inguruko mezuak. Loditzeko arriskua, izan da bombardeo bat brutala. Tamaia simbolikoan izan da, baina azkenen jaso deun mezua izan da alde batetik gorputz lodik ez dia desiragarrik. Gaitzetxe daitezke, ez dia desiragarrik. Hori bat. Eta gaina, emakumetan, emakumeek lodi baldin bagea ez gea desiragarrik. Eta ez ahaztu, emakumen funtzioa gizarte hontan da gizonentzako desiragarrik izatea. Orduan, hau indarkeria simbolikoa da. Eta sartze zaigu barruaino. Eta nerabe sartze zaie barruaino. Zergatik, irudi hauek erabilialdialako oso modu harinen, meme bitartez, parre egiteko, eta azkenen nahi dira oso mezu potentiak ematen. Orduan, kontuz indarkeria simbolikoakin. Oso garrantzitsua da hau lantzia. Zergatik, iruditegi hau baldin badakau, hontan oinarrituta, indarkeri fisikoa edo gauzatzia, mespretsua gauzatzia, bazterketa gauzatzia, ezke zilegi da. Gure iruditegi kolektiboan, gorputz lodik ez baldin badia onargarrik, gorputz lodik baztertzia zilegi da. Orduan, kontuz indarkeriakin, indarkeria simbolikoakin. Bueno, zemuz guaz? Vale. Nire bai, geota lasaio. Indarkeria ematen diren espazioak. Bueno, hemen ekarriet Foru Aldundiak, Gipuzkoako Foru Aldundiak 2014an aterasun dokumentu bat
indarkeria matxistan terminologiai buruzkoa. Dala, ni hortan oinarritzen naiz, terminologia hortan. Eta dokumentu hortan, azaltzen zituen baita indarkeria matxista ematean espazio ezberdinak. Diala, bai norbeak bere buruai indakuak, dala presio sozialagatik, dala adibidez leheno komentatutako Galiziko neska honen adibidea. Hortik, bikote harremanetan, ligetan, familietan, lan esparruan, eskolan, aisialdian, espazio virtualen, hau da, leku guztietan. Zagertatza, egia da, nahiz eta bizitza osoan zehar ematean indarkeria matxista eta espazio guztietan ematean, egia bizitzako etapa bakoitzen modu desberdina emateala. Eta nerabezaroak bere ezaugarri propio dazka. Zergatik? Harremantzeko modua nerabek dekena edo helduok dekauna desberdina dalako. Orduan, ekarriet, adibide jartzeko ez nu nahi azaldu gai hau, estadistika bitartez eta guzti hau, ze iruditzen zait garrantzitsua dela baita nerabien ahotsak entzutea. Hau da, hemen biltzegea, ez dakit zenbat heldu gauden, nerabietaz hitz egitea, oso ondo, eta nerabiek, beharrezkoa dela nerabiak entzutea. Horregatik, ekarriet ikerketa bat, ikerketa hau ez da berez, helburua etzan nerabiekin lanketa bat itea edo nerabien errealitatea aztertzia, baizik eta herri baten emakumen errealitatean diagnosi bat itea, nola bizi zuen emakumek herri hortan bizitzia, bai? Orduan, gertatzea, ikerketa hontako talde eztabaida desberdinakin genitun eta talde eztabaida bat izan zen neska nerabiekin. Kontziente naiz, ekartze dituten ahotsak diala neska nerabienak bakarrik, eta ez indarkeria matxista jasotze dituen gorputz osonak, gorputz guztinak. Baino, da momentu honetan dakaten ikerketa gaurkotuena, ze 2019 nindako ikerketa bada, eta hori esandakoa oso garrantzitsua iruditzen zitzaidan behaien ahotsak ekartzea. Orduan, hemen dazkau behaiek esandako baiestapenak edo esaldik, eta indetena da baiestapen desberdinek espazioan arabera banatu. Orduan, alde batetik, osasun mentalari dagokionez, hauek zian 20 talde bazan, en la vida pre-coronavirus, 20 talde kaltzianin, eta laugarren DBH-ko neskak zian, bai? Orduan, esate zuena zen, osasun mentala ez da batere zaitzen, ansiedadia, depresioa, nik ustet asko da hola, baino ez da esaten. Behaiek esate zuena zen, behaien inguruan ikusten nahi diala, behaien adineko neskak, medikalizatzen, pastillak hartzen, antidepresiboak hartzen, baino gero ez du ikusten maila sozialen honek oihartzunik dakanik. Eta ikuste zuena zen baita ere, depresio hauek eta harreman zuzena zekela gorputzakin, hau da, genero gaiekin. Nola sentitzen zian behaiek? Behaien gorputzakin, behaien sexualitateakin, behaien harremanekin. Lotura zuzena zeken. Bestalde batetik, gorputza. Neska batek esatezun, orain udara datorrela, depilatu inberda. Ni depilatu ingo naiz, baina ez zai gustatzen. Mina emateit eta niri hanketan hilak eukitziak ez dit molestatzen. Presio soziala. Jarraitze dugu esaten gaur egungo nerabe kriston askatasuna dekeela, nahi duena egiteko, ez dakiz zer, ikustea. Neska honek oso argi zekan beretzako depilatziak ez zekala zentzua, baino ez depilatziak zigor bat zekarren, indarkeria zekarren, eta ez zen prest indarkeria hori pairatzeko. Orduan erabakitzezun pasar por el aro. Baina oso konstiente zen, Beste esaldi bat, urrengo urten batxirako, laugarren batxirako, eguneroko arropa pentsatzen bakarrik. Inseguridadea ematen dit, toki berria, jende berria. Espazio berri eta salto ite deunen, danak takau inseguridadea. Ni gaur goizen, neon, izerritan, bai, nerbilokin. Espazio berri, Zatani joan, azkeneko egaldi hemen nintzen kontzertu baten izan zen, baina, hemen egotian eretzako berria da, esnekin ze jendek etorri berzun, esnekin nola, orduan, horrek inseguridadia, ansidadia sortzait, bai, hori normala da. Baina, daon lotura, inseguridade hori eta erropakin, hau da, irudi bat eman beharrakin, hori da arduratzeitena. Ze presio daon onartua izateko irudi bat
eukitziakin, feminitateakin lotuta da kasu hontan. Beste neska batek adieraztezun, nei anaiak erroparekin kriston presioa sartzeit. Enaiz batera arreglatzen, niri pintakin ibiltzia gustatzen zait, ikusten hau eta galdetzen dit. Horrela juntzea klasea? Bai, pinta horiekin? Bueno, pues neska honek adieraztezun nola bere inguruko mutien aldetik presio asko zekan feminitate eredu bat mantentzeko. Bueno, mantentzeko edo askatasun falta hori bizizun. Espazio publikoa. Batek esatezun, ni asko juten naiz mendi buelta bat bakarrik itea. Amak esateit, bakarrik zoaz? Nahi du beste batekin jute ba naiz, baina nik askotan bakarrik nahi izatet jun. Karo, neska honek esatezuna zen beretzako mendi buelta itea zala beretzako espazio bat hartzia, lasai egoteko bere buruakin, hausnartzeko, arnasa hartzeko. Eta kanpotik jasotzezun mezua da, emakumek bakarrik ezin deu menditik, ezin deu kanpotik ibili. Ez da gure espazioa, arriskutsua da, eta ibiltze baldin bagea, zilegi da indarkeria jasotzea. Hori da jasotzen mezua. Gauetan parrandatik etxea bidea bildurrez ite deu, entzuteian gauzangatik. Bueno, hau, hemen ez naiz luzatuko, baina honei buruz bai Nerea Barjolak eta bai Samara Beltek, lan oso potentia eta oso interesgarria deke. Nola kasu batzun oinarrituta komunikabidekin duen lanketan bitartez, sozialki sartu zaigun bildurra barruaino, ez? Eta da, azkenen, metodo oso eraginkor bat gu gure burua mugatzeko. Ez neska honek esateu, eske gauetan parrandatik bildurra emateit bakarri jutia etxea. Orduan horrek mugak suposatzeitu. Eta hor, baliabidek eman berren, berriro aipatzetela emagin eta autodefentsa feminista, baliabidek eman berren bildurra transmititze baldin badeu, hor indarkeria areagotzen nahia. Eta gero beste batek esatezun. Gizon matxito bat basea, herria zuria da. Komodo ondartzan, gimnasion, nik ez dut hemen nire tokia bilatzen. Niretzako oso gogorra da. Osea, ez dakau lekua mendialdeen eta kanpokaldetik. Ez dakau lekua gauetan. Ez dakau lekua herriko leku desberdinetan. Nun dakau lekua? Nun deke lekuan eskan erabek? Nun sentitu daitezke eroso? Zein dia behaien espazio seguruak? Badezke? Lesbofobia. Neska batek esatezun. Abertzainek esateun herrin boiera dala. Porque vamos, nehi lotza emateit. Eta ez da nere burua ez detelako nartzen. Herriko jendia nolakoa dan badakitelako. 2020. Ez, 2019. Vale. Jarraitze dugu. Lesbofobia potente batekin. Bai, ez da, bueno, igual ez da oso orokorra indarkeria fisikoa gauzatzea lesbianen kontra gaur egun, baina bai, bestiak esatezunez, komentariok, begiradak, guzti horrekin adieraztea heteroaraua. Eta heteroaraua gaur egun dao supervigente. Eta helduok esate dugu, askotan, askoz askatasun gehiago dekela nerabek, gu nerabe ginanen baino. Baino gero, nerabek ez du hori esaten. Indarkeria beste espazio batzuk, eskola, neska batek esatezun, nik egunerokotasunen matxismo gehiena klasen ikustet. Hemen hezkuntza formaleko irakasle edo kideok, honek hausnarketako asko emateu, Zergatik bizi due ikastetxea indarkeria matxista edo matxismo gehien ematean espazio bezala. Eta nundik zen horabidetan ematea matxismo. Behaien arten ematea, irakasleetatik nera eta ematea, irakasleen arten ematea, espazion ematea, hemen galdera asko daude. Eta aizialdian, neska batek kontatzen zigun, hilabete bat iraun genuen lokala mutiakin konpartitzen. Ez zituen adostutako baldintzak errespetatzen, naskatuta junin ginen, esate gu junginala, baino bidale intziguen behaien jarrerakin. Hau da oso estrategia, gaurkoa eta eraginkorra. Gaur egun,
ezin zaigu esan emakumei, zuek hemen etzat ezartzen. Ez gaur egun hori ezin da egin. Baina badaude beste estrategia batzuk. Eta neska hauek hori azaltzen zuen, ez? Nola adostuta zezken hori, garbiketa turno batzuk, ordainketak nola egin, espazioan erabilera, ze momentutan egon batzuk, ze momentutan egon bestek, eta mutilak hitz zuena zen ez bete. Ez bete, momentu batzutan gonbidatzen zituen mutil zarraguak, neskak lokalen zeudenak, neskak lekua ez eukitzeko, deseroso sentitzeko, eta azken finen, lokaletik botatzeko. Orduan, ikuste deu indarkeria matxistan erabezaroan emateala eremu guztitan. Gorputzetik hasita, bai alderdi emozionala, bai alderdi fisikoa, baina dana gorputza, gorputzetik hasita, espazio publikoan, sexualitate eremuan, eskolan, aisialdian, leku eta espazio guztitan. Eta adibidez ikarketa hontan etzan atera, helburua etzan hori eta neska hauek ez zuen gai hau atera, baina beste espazio garrantzitsu bat da espazio virtuala. Momentu hontan inoiz baino garrantzitsua da. Zergatik? Nerabek, nerabezaron identitate eraikuntza etapa bat da. Eta identitate eraikuntza hori eman alizateko, ematea berdinen arteko harreman hortatik. Orduan, ze gertatzea, gaudela momentu baten nun berdinen arteko harremanak oso mugatuta daude. Talde txikitan egon berdalako, ezin deulako kontaktu fisikoa euki, eta orduan, ze bultzatu da, edo ze bide gelditzea, mundu virtuala, espazio virtualak, harremandu ahal izateko. Orduan, matxismoa leku guztitan dago, eta espazio guztitan. Eta espazio virtualen ere badago. Orduan, espazio virtualen ematea alde batetik leheno adierazi deun bezala indarkeria simbolikoan bitartez, baina beste alde batetik baita ere kontrolan bitartez, beste alde batetik ezautuko dituzue kasu asko sextinanak, indarkeria bortitza ematea baita espazio virtualetan. Orduan, espazio virtualak ere dia kontutan ukitzeko eta arreta mantentzeko espazio bat eta esku hartzeko espazio bat. Guri gertatzena da, nahi behintzat, pixka zaila egite zaiz, espazio virtualetan banao, sare sozialak badazka. Ja, baina eske, jo soy de Facebook. Eske, karo, nahi entzako Facebook, en fin. Claro, ez nago behaien espaziotan. Eta gaina, eske ez nago behaien espaziotan, baina, aparte, behaiek iteuen erabilera desberdina da. Behaiek digitala dia. Behaiek bestera batean manejatzea. Orduan, guk ez dakigu, gure bizipenetatik eta gure lekutik oso zaila da ulertzia behaiek nola komunikatzeian, behaiekin hitzein gabe. Horregatik, berriro nihua, elkarlanea, ez? Elkarlanetik bakarrik inalko deu prebentzio eraginkor bat. Ze bestela, egea diseinatzen helduentzako prebentzio kanpainak. Ez gai diseinatzen erabilentzako prebentzioa. Orduan, bai. Barkatu? Harrera etxe baten egiten dut lan. Bai. Eta daukagun kolektiboa arabiarra da. Bai. Daukaten kutsua berez matxista da, eurek matxistak dira. Bueno, euskaldunak bai, Bai, gaina, egia da askoz deigarriagoa dela, edo guk ikusten duguna askoz deigarriagoa dela. Ni pituko arduradun bezala arduratzen nau, ikusten dutezan jarrera batzuk gure nerabetan, nola izango diren nagusitan. Eta benetan arduratzen hau, daukagun perfila orain, eskatzo lankide batekin berbetan ezaten otzen. Es que este es un potencial maltratador de su futura mujer, si tiene mujer o si tiene novia. Eta nola ekidin hori oso zaila, iruditzen zaiz. Edo nola aldatu horrek pentsamenduak. Barkatu? Pentsamendu hori nola aldatu, nerabe horretan, oso zaila iruditzen jate. Alde batetik, bai puntualizatu nahi dut, nik hemen ekarrituten esaldi danak euskaldunen artekoa dira, Orduan, askotan fokua jartze deu kultura desberdinetakongan, eta egia da, kultura desberdinetan modu desberdinak daudela, eta hor txoke kulturalak emateiala, eta hori zailtasun badala guretzako baita laniteko orduan.
baino fokalizatzia kultura konkretu bateko nerabengan arazoa. Bai, baina garrantzitsua iruditzen zait hau zabaltzea, ez? Sozialki bai dago mezu hori zabalduta, ez? Arabiarrak, marrokiarrak, dia supermatxistak eta hemengok ez, bueno, bakoitzak bere moduan. Gero, karo, hau espazio hontan, ez da sakonduko, porque ez da momentua eta espazioa. Baino, bai, gaina, eske lotura daka urrengo diapoakin, urrengo blokiakin dala ja prebentzio pilulak, ez? Lotura daka azkenen guk behaiekin sortze duen harremanakin. Orduan, jarrera aldaketakin nahi baldin baitugu alde batetik. Kontutan eduki berdeu, ez dala indarkeria matxistan prebentzioa, ez da etorriko ideien aldaketetatik. Sozialki ideiak aldatu dira, baina jarrerak eta jokabidek ez. Orduan, alde batetik, fokua jarri berdeu jarreren aldaketetan. Eta jarrerak lotura zuzena deke emoziokin, gure tripekin. Eta orduan, diseinatzeitugun esku hartzek, junberdue bideratuta jarrera hoien edo emozio hoien aldaketeta. Bai, hori, nire 2015 iratik esan du aurkezpenen, inuntezian emaitza nagusitako bat izan zen, ez? Aztertzen zerrek dekan zertan eragina, aztertu nun, diskriminazioetan beti hiru maila daude. Maila razionala, maila emozionala eta maila konduktuala, ez? Eta aztertu nuna izan zen, ze mailak dakan zertan eragina. Hau da, ideiak eta sinismenak aldatzean, ia jokabidek aldatzean. Eta ez da aldatzen. Jokabidek aldatzeia bakarrik jarrerak aldatzeitugunen. Hori goatzen naiz, nik beti jartzeta adibide bezala, ikastetxe bateko orientatzaile batek, esatezian behitu. Nik iteitut programa pilo bat LGTB kolektiboan gaia lantzeko, LGTB fobia prebenitzeko guzti hori, baina aurreko baten nire alabak esan zian ez dakala argi lesbiana dan edo hetero dan edo zer dan. I a mi se me movieron las tripas. Orduan, klaro, gauza bada ideiak. Ideiak buruan gaur egun orokorren, bai, gure kontekstuan orokorren, nahiko argi dazkau, norabidea. Baina gero tripak, etxaizkigu hainbeste aldatu. Orduan, alde batetik kontutan eukitzeko, jarrera aldaketak izen berdue esku hartzen oinarria eta ez hainbeste ideien aldaketak. Beste alde batetik, gertatzea, kolektibo konkretu batek, adibidez kultura bateko, guria estan kultura bateko gaztiekin lanitea guaz, eta askotan, eta hau askotan maila inkonstiente baten itea, baina ite deuna da gure kulturatik inposatu. Behaien kultura baita zapalduz, nola bait. Orduan, niretzako oso garrantzitsua da, alde batetik kontzientzia hori hartzia, baina beste alde batetik niretzako estrategia oso potentia da berdinen arteko programak. Nik inditut berdinen arteko programa ezberdinak eta honek esan nahi duna da, hartzaia, adibidez, ez? Zure kolektiboakin. Hartzaia gazte batzuk, nun, behaiekin hausnarketa elkarlan bat indaiteken, eta behaiek gero dia eredu beste gaztiekin lan egiteko. Nik adibidez hori, programa batzutan beldur barikekin eta izan duet. Beldur bariken parte hartu duen bideo sormen prozesu baten bitartez behaiekin lanketa batin, eta behaiek izan dia gero, ikastetxean adibidez, 2., 3., 4. DBH-en aurkeztu duenak, bai behaien prozesua, bai behaien ideiak, bai behaien lanketa, bai behaien esperientzia eta bideoko edukik. Karo, hola, eske bestera batea iristezea. Eta adibidez, kulturaniztasunakin lanitzeko nik uste estrategia egoki bat dela. Ez hainbeste gu jutia gainetik, baizik eta, ikuste deunen igual gazte batzuk badaudela, behaiekin harreman positibo bat lortu deuna, elkarlana proposatu, lanketa batin, eta behaiek izatia protagonistak. Eske, eredua behaiek dira, gu ez geha, gu ez geha, puntu bat arte baino, neraben arten nerabiak dira eredua. Eske gu beste
Osa, beste mundu baten gaude. Eta egia da, beste mundu baten gaude. Orduan, ja honekin, lotura egite deu pilulekin, eta baita honekin, osa, oaintxe komentatzen nahi gineanakin. Alde batetik, nerabiei sujetu politiko izaera zor dileu. Zor dileu. Sujetu politiko izatiak esan nahi du? Esan nahi du, norbeak bere bizitzan erabakik hartzeko gaitasuna eukitzia. Onartu berdeu, nerabiak sortzeko, azalpenak emateko, ebasteko eta proposamenak iteko gai diala. Eta hor kokatu bergea. Ezke bestela ez da inoiz eraginkorra izango. Bestela beti subordinazio harreman hortatik egongo gea lanen. Horregatik adibidez, kasu honetan berdinen arteko programak, bai iteu sujetu politikoan aitortza hau. Bai iteu, ulertu deulako behaiek gai diala. Azaltzeko behaien errealitatea, azaltzeko behaien bizipenak, azaltzeko ze espazioetan eta nola indarkeria matxistakin lotuta, nola emateian egoera hauek, nola moitzeian, ze estrategia sortzeituen. Supergarrantzitsua da sujetu politikoan izaera aitortzia. Gero, beste alde batetik, lan ilduei buruz. A ber, askotan, indarkeria matxistak sentsibilizazioa handia dakau, eta hemen gaudenak nik ulertze sentsibilizazioa handia dakaula, eta orduan jartzea da gauzak iten. Bai, ito ez da bien. Orduan, ze gertatzea, ez dazkaula irizpide argik, ze norabidetan guazen, zein dan helburua, zer dan landu nahi deuna. Hola, lan hildo orokor batzuk ja bere ibilbidea deke. Eta bere ibilbide luzia dekenak da alde batetik indarkerian enfokatuta dauden lan hilduak edo ekimenak, adibidez, autodefentsa feminista bezala, protokoluak bezala, bere helburua da indarkeri matxista egoerak identifikatzia eta honei aurre egiteko estrategia garatzia. Beste lan hildo bat, tratu honak. Karo, alde batetik indarkeria identifikatze deu eta estrategia garatzea ditugu, baina berditugu baita beste estrategia batzuk harreman, zaintza harremanako, zaintza erdigunen daun harremanak sortu ahal izateko. Bestela gaude denbora guztin indarkeri hortan, osea hor ataskauta. Orduan, bi gauza hauek aldi beren jun berduen. Eta beste alde batetik emakumeen ahalduntzia. Kara, askotan adibidez, tratu honen programetan, empatia lantzea, asertibitatea lantzea, negoziazioa lantzea. Bale, bien. Nik negoziatu dezaket, nire aurrekoak eta nik parekidetasunen oinarritutako harreman bat baldin badakau. Botere harreman bat baldin badao, naizta jakin nola negoziatu, ez baldin manao ahaldunduta, ezingoen negoziatu. Ezke hor desoreka bat dao. Orduan, 3 elementu hauek garrantzitsua dira lantzen jutia. Osa, landu daitezke leku ezberdinetatik, baina oso garrantzitsua da lantzen jutia, aldi beren, porque bestela bata bestia gabe, hankamotz gelditzea. Eta gero, izkina baten, borobil txikigoko baten, jarriet mutien desalduntzea. Eta borobil txikigoko baten jarriet, ze alde batetik uste dala laugarren elementua batea jun berduna, baino ez daka hainbesteko ibilbidea. Osa, dia esperientzik martxan daudenak, geho eta gehiago, eta ustez esperientzia oso aberasgarrik diala eta baliagarrik diala eta beharrezko diala, baino oain dala gutxira arte, indako politikak egon dia emakumetan eta nesketan enfokatuta. Eta oain, pixkanaka, fokua zabaltzen nahi da. Orduan geho eta esperientzi gehiago daude. Eiera kooperatibako gaina gero, sakonduko gai hontan. Eta honekin lotuta, baita, neskak eta mutilak banatu behar die indarkeria matxistaren prebentzioa lantzeko. Taierren ikusiko zuen hori. Bueno, ez sakonduko hontan, baina bai igual sarrera modun,
nire tesia aipatzea nijoa berriro, lehenengo jardunalditan nire tesia aurkeztu nuen, orduan, daga sentsazio bat, kriston txapa ematetela nire tesiekin, baina, bueno, gauza batzuk uste interesgarri diala eta errepikatzea ditut. Aztertu nuen gauzetako bat edo faktoretako bat izan zen desiragarritasun soziala. Honek zesan nahi du, desiragarritasun soziala da ze puntura arte jendiak erantzuteu pentsatzeuna edo erantzuteu pentsatzeuna erantzun berdula onartua izateko. Bai? Bale. Eta, emaitz bezala, ateratze zitzaian batez ere lehenengo bigarren DBH-en, osea, nerabe gaztienen arten, desiragarritasun sozial maila altua zala. Hau da, behaien erantzunak, ez ziala hainbeste behaie pentsatze zuena, pertsonalki, baizik eta taldean onartuak izateko esan bertzuena. Eta behaien erantzuna asko sexistago zen. Orduan, eta gero nire esperientzia baita bai izan da, neskak eta mutiak banatu ditutenen, nesken arten indarkeria adierazpen gehiago diala. Gai izan diala edo espazio segurua bezala bizi izan duela eta azaldu duela. Oain, neska eta mutien arten banaketa, osea, hola ulertziak bakarrik pixka sinplia da. Esan, etorre mateian dinamikak askotan askoz konplexua da. Eta ikuspegi binarista badaka. Hor gaudela, baina ikuspegi binarista badaka. Orduan, nik bai emango nuke mezu bat, dala espazio seguruak bilatu behar ditugula. Eta hortako, gero itzengo zu eta hierren, ez dut honekin jarraituko. Eta, bukatzen juteko beste elementu garrantzitsu bat prebentzioan. Ahizpatasuna, sororitatea. Nire tesiakin jarraituz, txapeakin jarraituz, beste emaitzaetako bat izan zen. Bueno, aztertu nuna izan zen, ze puntura arte, ze faktore zeuden emakumek indarkeria jasotzeko. Ze faktorek zeken eragina. Eta faktoretako bat, etzan neskak mutiekin dakeen harremana, baizik eta neskak neskekin dakeen harremana. Hau da, ateratzen zen emaitza bazan, gero eta jarrera, emakumek gero eta jarrera negatibogo bat euki emakumekiko, gero eta probabilitate gehiago indarkeria jasotzeko. Claro, hemen dago ideia patriarkatuan estrategia oso ona dela, da emakumen arteko lehiakortasuna indartzia. Orduan, nik bizi baldin baen nire inguruko emakumek niretzako mesfidantza sentimentu bat baldin badakat, niretzako arriskutsuak diala bizi baldin baet, lehiakortasun hortatik harremantze baldin banaiz, ez ditut sareek eta harreman estuk eta laguntzeko harremanak sortuko emakumekin. Orduan, sortuko etena da gizonekiko dependentzia harreman bat, ze behaien onarpena bilatukoet. Horregatik, indarkeria matxistan prebentzioa neskekin laniteko oso garrantzitsua da nesken arteko harremanak lantzia. Eta hau landuko ezue Idoia eta Katjalinekin, hemen daudela emaginetik baita. Eta, ja honekin bukatzet, niretzako oso garrantzitsua da momentu hontan borondate politikoaz hitzeitia. Esan nahi, hemen guaz ordu bete hitzeiten, hemen gaude, ez dakizen bat heldu batea, baina ez baldin badago borondate politikoa, honek ez du ezertako balio. Plan Internacional Fundazioak atera du orain dela hilabete bat. Txosten bat dela el impacto de la crisis del COVID-19 en la adolescencia en España. Ez da txosten bat super sakon eta ez dakiz eder, baina bai ematezkigu pista batzuk eta esateuna da garai hontan nerabek inoiz baino egoera zaurgarriago baten daudela. Eta nerabeen arten emakumeek oraindik eta gehiago. Eta ez du aztertzen sexu disidentzia, baina badakigu oraindik eta gehiago. Orduan, garrantzitsua da, inoiz baino garrantzi gehiago daka, gazteria eta berdintasun politikak indartzea, baina ez mantentzia, indartzia. Zerbitzuak, baliabidek indartu behar daude. Inoiz baino egoera zaurgarri baten daude gure gaztek. Eta honekin bukatzet, mila esker.
Teknikariak hezitzailea, irakaslea zein ama. Azken batean ez dakigunok erabiltzen Instagrama. Gurasokeriz hurbiltzen gara, gure nerabeen gana. Taiek ulertu gabe egiten, dugu maiz haiekin lana. Tarrotasunez aurkezten dugu, gure prebentzio plana. Taiei eskatzen diegu guk geuk, egiten ez degun dana. Ze gogo eta interesgarri gure jardunaldietan. Zein tabernako lagun arteko gure elkarrizketetan. Ze zorroztasun eta ze indar dugun gure ideietan. Naiz askotan ez asko islatu, gero gure jarreretan, te realitate berri bat sortu, nahi baldin bada benetan. Denok ikusi beharko dugu, zer dagon gure tripetan. Eraso baten aurrean zenbat, beldur erantzun bertigo. Zenbat ikasten dugun batera, lantzen ditugun aldiro. Pentsa ze kaos ez bagenuke, topaketarik egingo. Gaur bertan zenbat estrategita, esperientzi positibo, elkarrengandik ikas dezagun, badenez nahiko motibo. Entzun hitz egin praktikan jarri, ta elkar gaitezen berriro.